Itxaso eta Iratxe gara, eta aurkeztuko dizuegu Ibai Zabalek batxilergorako lehen mailarako egin duen material berria. Ni Iratxe Retolazta naiz, literatura irakaslea eta kritikaria, eta aritu naiz materialare atontzen Itxasorekin batera. Eta ni berriz Itxaso Garmendia naiz, gaur egun DBH eta batxilergoko euskara irakaslea, eta bion artean egingo duguna da material aurkeztu. Ea gustatzen zaizuen? Euskara eta literatura ikasgairako, batxilergoko lehenengo mailarako material honen filosofia nagusia izan da, lauileko bakoitzean ardazturiko sekuentzia bat eta ibilbide bateratu eta koherente bat eraikitzea. Horretarako ahalegindu gara ibilbide bakar batean jostea bai literatura, bai gramatika, bai testugintza, bai soziolinguistika, alegia ez, euskara eta literaturako ikasgaietako kurrikulunetan eskatzen diren geruza guztiak. Normalean horiek modu bereiztuan lantzen dira ikasgaietan eta iruditu zaigu oso garrantzitsua jositako ibilbide bat eraikitzea etengabe horiek lantzeko batera, ez? Ibilbide bateratu batean. Hori. Gainera, irudian ikus daitekeen bezala, 5 ataletan banatutako ibilbidea izango da. Alde batetik eta lehenengo atalean aurkezpena lantzen da. Eta zer egiten da aurkezpenean? Aurkezpen horretan gaiaren nondik norakoak azaltzen dira eta ikasleek beraien artean adosten dute zein izango den bukaeran erronkan egin beharko duten, erronkari egin beharko dioten aurre, bukaeran. Eta ibilbide guztia izango da erronka honi aurre egiteko prestakuntza bat. Bigarren atala berriz jabetu izango da. Eta jabetun bi alderdi aztertuko dituzte. Alde batetik gaiaren aurre ezagutzak aktibatuko dituzte eta beste alde batetik hizkuntza gaitasunak landuko dituzte. Bai ahozkoak, entzunezkoak, idatzizkoak eta ikus-entzunezkoak. Gainera, 3. atal baten ahaldundu literaturan daukagu. Eta atal hau oso polita da. Ardaztuta dagoelako alde batetik kronologikoki, baina kronologikoki ardaztuta egoteaz gain, idatzizko literaturari buruz ari naiz. Kronologikoki ardaztua egoteaz gain, erronkari eta gaiari oihartzun egiten dio literaturak, eta nolabait ere alderdi hori ere landu dugu. 4. atala zein izango da soziolinguistika, eta berdin, erronkari guztiz lotutako alderdi soziolinguistikoak landuko ditugu. Eta azkenik, lehen aipatu dudan bezala, erronkari aurre egiteko tresnak emango dizkiegu ikasleei. Hori da, ez azken batean helburua da kurrikulunean landu behar diren komunikazio geruza guztiak, hemen aurre ezagutza eta testugintzari eta komunikazio gaitasunei loturiko geruza landuko da, hemen komunikazio literarioari loturiko geruza landuko da, baina Itxasok esan bezala landuko dira ere lehen batxilergoko lehenengo mailako gai historiko guzti horiek eta garaikidearekin lotuko dira, hemen komunikazio soziolinguistikoa eta ezagutza soziolinguistikoa eta erronkan azken batean gurutzatuko dira eta elkartuko dira euskara eta literaturako ikasgaietan landu behar dituzten gaitasun guztiak, hori da helburua. Eta hori guztia hori zeharkatuko dute konpetentziak. Eta konpetentzia horiek lantzeko orduan zer hartu dugu kontuan? Noski, ikasteko konpetentzia edo konpetentzia digital multimodala lantzeaz gain, arreta berezia jarri dugu hezkidetzan. Bai, genero ikuspegia landu dugu zehar lerro gisa liburu guztian, baina emakumezko erreferente ahalik eta gehien sartzen ahalegindu gara, bai historikoak, baita gaur egunekoak ere. Gainera, emozioi ere tarte berezia eskaini nahi izan diogu. Izan ere, ikasleak trebatu nahi izan ditugu bai beraien emozioen identifikazioan eta baita kudeaketan ere. Konpetentziak eta zehar lerro hauek guztiak lantzeko kontuan hartu dugu oso garrantzitsua dela ikasleak modu autonomoan lan egiten ikastea, baina aldi berean taldean lan egiten ikastea.
Horregatik, ibilbide osoan zehar proposatu ditugu hainbat talde jarduera, elkarrekin pentsatzeko, taldean pentsatzeko, eta azken erronka ere taldeka egiteko erronka bat da. Baina aldi berean, taldean lan egiten eta elkarrekin pentsatzen eta elkarri laguntzen ikasteko jarduera horiek proposatzearekin batera, proposatu ditugu eta plataforma digitalean ere egongo dira, modu autonomoan ibilbide adarkatuak egiteko aukera. Sakontzeko, edo bestela ere sakontzeko ez bada, ikasle batzuek behar baldin badituzte gai jakin batzuetan ezagutzak edo gaitasunak finkatzea, kasu hortan ere finkatzeko jarduera batzuk ere proposatu ditugu. Eta modu horretara elkarrekin egingo dute bidea, baina aldi berean izango dute aukera norberak bere adarretik edo bere ibilbide propiotik hainbat jarduera eta gaitasun egiteko. Hitzeko gainera kontuan hartu dugu modu berezian euskal kulturaren ikuspegi eta imaginario berritu, garaikide eta askotarikoak biltzea. Izan ere, ekarpen historikoak landu ditugu, baina horiek beti begirada garaikide batekin harremanetan jarri ditugu, iruditu zaigulako oso garrantzitsua euskalduntasuna ulertzeko hainbat modu daudela eta hainbat ikuspegi daudela agertzea liburuan bertan. Euskaratik eta euskeraz beraz. Hori. Hau guztia liburuxka batean bilduta izango dute ikasleek. Liburuxkan bertan egin ahal izango dituzte jarduerak idatziz. Baina era berean plataforma digitalean ere egongo dira jarduera hauek guztiak, ikasleek ere aukera izango dute plataforma digitalean jarduera hauek egiteko. Eta gainera liburuxkako jarduerez gain, plataforma digitalean ere ikasleek izango dituzte hainbat ariketa, gramatika eta bestelako hizkuntza ezagutza batzuk lantzeko, hizkuntzan trebatzen deituriko atala izango dute ikasleek plataforma digitalean, eta ariketa interaktiboak izango dira, autozuzenketarako ere aukera ematen dutenak, eta beraz hor ikasleek ibilbide pertsonalak ere egiteko aukera izango dute, edo zerbait konkretua lantzeko aukera izango dute ikasgelaz kanpo. Bestetik, irakasleek izango dute baita ere liburuxka hau erabiltzeko aukeraz gain, izango dute baita ere gida bat digitalean, plataforma digitalean, eta gida horretan irakasleek izango dituzue erantzun guztiak, proposamenak, jarduerak eta testuak ulertzeko moduak, hainbat baliabide osagarri jarduera hauek klasean egiteko zuek ere eskura izan ditzakezuenak. Baina era berean izango duzue plataforma digitalean baliabideen gune bat, eta baliabideen gune horretan izango dituzue programazio didaktikoa. Izango dituzue, esan bezala, erantzun xeak, baina izango dituzue fikantzeko jarduera osagarriak, ikasle batzuekin bakarrik erabilitzakezuenak, edo talde osoarekin erabilitzakezuenak, ikusten bani baduzue taldearen profila hori dela, edo denborak ere horretarako aukera ematen dizuela. Baina, era berean izango duzu bertan, beste atal batean, sakontzeko jarduerak hartzeko aukera. Aniztasunari erantzuteko, taldearen gaitasuna handia dalako eta sakontzeko aukera baduzuelako, edo ikasle batzuei ere bakarrik proposatzeko ariketak izan daitezke horiek. Bestetik, baliabideen gune horretan ebaluaziorako proposamenak izango dituzue, hain zuzen ere azterketa ereduak edo jarduera eredu batzuk izango dituzue nahi izan ezkero ebaluaziorako erabiltzeko. Eta beste bi baliabide osagarri izango dituzue, batetik irakurketa proposamenak, hortxe lauileko horretan landu den gaiari loturiko irakurgai batzuk proposatuko dira, baita irakurgai horiek lantzeko galdera, ibilbide, dinamika batzuk, eta azkenik kulturlerroen baliabidea izango duzue. Zer da kulturlerroen ideia hau? Kulturlerro horietan izango duzue modu digitalean aurkezturik lauileko batean lantzen diren hainbat sortzaile, eta sortzaile horien arteko harremanak eta kate historikoak eta kate kulturalak eraikiko dira. Modu horretara, momentu batean bertsolari bat aurkeztu behar baduzue, agertuko zaizue bertsolari horren argazkia eta kokapena,
baina era berean bertsolari hori harremanetan agertuko zaizue Lauileko horretan aipatu den beste bertsolari batekin eta baita ere aurrerago aipatuko den beste batekin. Kulturlerroak oso baliagarriak izango zaizkizue sortzaileak aurkeztean, kate historiko batean kokatzeko, testuinguru batean kokatzeko, baina oso modu laburrean. Ez labur, aukera izango dugu sortzaile hori kate batean aurkezteko. Eta gainera, Lauileko horretan zehar landuko ditugun testuak eta sortzaileak joango gara eraikitzen eta kokatzen ibilbide eta testuinguru konpartitu batean. Leka lan egiten irakatsi nahi diegulako, eta alde dinamikak proposatu ditugunez material didaktiko honetan eta ibilbide honetan oso garrantzitsua iruditu zaigu ikasturtearen hasieran, lehen saioan gune babestuaren ideia lantzea. Bai, izan ere badakigu jakin, lehenengo batxilergo horretara erreferentziazko ikastetxe anitzetatik datozela ikasleak eta kasu askotan ez dutela elkar ezagutzen. Orduan, elkar ezagutzeko oinarri sendo bat eraiki nahi izan dugu eta nolabait ere gune babestuan sentitzen direla landu. Eta gune babestu hori izango litzateke bi arlotan. Alde batetik euskerari dagokionez, hau da, esaten duten horri eta nola esaten duten ikusi eta lotxak alde batera utziarazteko eta gero bestalde batetik denon errespetuan oinarritzen den gune babestu bat sortu nahi izan dugu lanean hasi aurretik. Eta hitzarmen bat egin beharko dute horretarako eta helburua izango da hiztun profil guztiak eroso sentitzea eta elkarrekiko errespetuan eraikitako espazioan lan egiten ikastea.